Epa lagunok ongi etorri Lastotxapelen kanalera eta ongi etorri Overwatch bideo honetara. Ez da izango partida bideoa izango da, hori azken lortu dugu gure Panset, Anaren Panset edo dena delakoaren skin legendarioa bederatzi partidera zita. Eta horretarako joango gara ona, eta aspektuak, eta bastet hori da, eta jarriko diogu. Begira zen itxurla polita duen anak jantzi honetkin gepardo baten modukoa izan daitekena, eta de oso partida intentsuak izan dira. Partida asko galdu izan ditut gaur arte Overwatchen, gero egin dut Mercyrekin bizitzako partidoak. Tamalgarria da erakusteko frogarik ez izatea, baina bueno, horretaz aparte erakutsiko dizkizue dituzten badit Mercyrekin zerbait momentu, adibidez, hemen Nepalekoa. Jakin dezazuen, txuetan suportak ere oso garrantzitsuak direla Overwatchen. Puntua irazteko azkenengo partida. Gero ere ikusi dezakegu, ikusten zunez asko Mercyrekin dira. Hemengoa adibidez. Eta gero irekiko ditugu bi kutsatxo, ez da oso bideo luzea izango. Los héroes nunca mueren. Bueno, Overwatch. A ver, ikusiko dugu Industries Bolskaiakoa. Azken gaituen pertsona ere akabatu dugu, izan da doble kill izpilloa edo. Estoy en mi mejor momento. Eta hurrengoa zen gertatzen zaigu. Eitzen gualdekoa. Hemen hiltzen eta taldekideak sendatzen, doble misioa. Eta orain joango gara bi kutsatxo hauek irekitzera. Ea zer topatzen dugu gozen lehenengoarekin. Dirua, ikono bat. Bueno, ahian gero jarri dezakegu. Eta guazen hurrengo kutsatxoa irekitzera. Wow, diru gehiago. Anaren beste aspektu bat, granatea dena hile zureakin. Eta ere esan daiteke oso polita dela, egin jartzen du orain daukagula bastet.
dirua, gero grafiti bat, moirarena, eta gero diba katutxo dintzen dion moduan. Nahiko barregarria dena. Bueno, espero dut gustoko zen zaizuela bideoa, eta horrengoan gehiago. Agur.